Bai. Andoni, badakizu. Lasaitu, neska. 10 minutu barru? Ezinezkoa da. Ester! Ester! Beti gara izan doni. Zer duk, Julen? Ez duk ikusi zer duden? Ziztu bizian etorri nauk. Kokoteraino nagok irezain egoten. Eta Ester gehiago. Horentxe dituzidak ondo pipertuta. 10 minutu barru jasotzen espaduta hasteko esantzidak. Beti esaten di gauza bera. Enaza gehiago berotu. Txantxetan ari nauk. Egia esan, beti zagok pipertuta. Esaidak niri. Neska indartsua duk, nortasun handikoa. Bai, halako zerbait. Julen, Ze, axola zaik gaur, zera... Ligatzen saiatzea? norekin? Esterrekin? Aizak, horrentxe utzi naik eta. Konforme. Izan ere batzuetan. Zertan abil? 10 minutu ditiagu ez? Baina Izak, herria ordu erdirazakok. Bizkorri bili beharko diagu ba, arriskatu gabe jaizagok. Zertan dabil? Herria ordu erdirazakok. Bizkorri bili beharko diagu. 10 minutu barru jasotzen espaduta hasteko esantzidak.